Asko landu dugu ariketa bitartez daula teknika, eta hortan bai puntu bat, hori gainetikan notatu dela aurtengo neguai dagokionez, azkenen hasieratik hasi galako eta bloke bat indeulako hori taldeai dagokionez. Igual indar atletikan ez dakauna teknikoki bai hori poskorago da gaudela. Azkenen bloke bat gehala eta bai talde bat atera edo besti atera edo pertsonak aldatzen digu aztinean hori blokia mantendu iteala eta emaitzeke bai berdinak dira. Danak jokatzeko aukera dakau, estropa pila bat azkaulako, eta hori ez gaudela ez hemen, beti blokia hor mantentzeala. Guk naio itxasun. Ze azkenen herri joan indarreko lana da, eta bai aurtengo ekipuai behira bai hori notatzeara indarra gutxillo dakaula. Eta, karo, indar herri joko estropetan bat jo berdia. Azkenen bitraineru horiek dira, digoaztina pare bat urte bloke berdina mantenduz eta bloke horrekin lanen. Eta baitare Ibaika eta San Juanek blokia mantendu dut azkenen urtean asko, eta gero ere bai indarreko pertsonan asko gutezkile, eta klaro. Eta gu azkenen urtean baja asko izan ditugu, eta bai kostatu intzegula bloke hori mantentzia, eta alde hortatik indar aldetik hande bai bajak eta izan ditugu, eta orduan nik uste hortan aurratu zaskigula erraneta. Kriston gogoakin gaude, asteburuako hori hasteko. Eta bai inberdola larun baten, atera, por todas, eta larun baten bintzat pixkat utzi bideratuta zailkapen estropada. Ze azkenen uste baldin badu igandeen, doble lan daka izatea. Orduan, ateako larun baten tope, eta gure helburuak, zailkatzea da. Presioa nuke izango. Bai itegula da ilusioa hori joan jokatzea azkenen plaza inguruoi da zubi inguruoi oso motibantia da. Eta gaina zailkapena horri izatea, azkenen hori joko jendia etortzea, eta igual ez dara jongo getxo batea. Eta alde hortatik bai. Mutian estropa lehenu izan ikan, animatuko nuke jendia gure estropa 7 bueltan izangoa, mutian estropa eta gero gelditzea guri animatzen, eta hori badanak nik hori jakin, eta neskai animatzea.